Biharrena. Oitzi, hankia ja jarrita, Minutu bat. Un minuto. Ni horrela, Egon pixke... Kakalarri llegan, hortana kakauri ongaitu, non zeur. Hogeita mar segundu denak adi. Riojan dira txikitan solde bila, solde bila. Eta lasterketa zuzendariak. Ikurriña jaisterakoan, hasiko da lasterketa. Senior B mailako fanserizeko lasterketa. Hasi da, fanserizeko lasterketa, senior B mailako gidariak badaude. Bere lehen itzulia eman nahian, hemen ikusten ditugu gidaria. Animo guztioi, animo gaude. Bere motoren gainean, gordatu bere zenbakia txuria dela eta bere fondoa txuria eta zenbakia beltza duten gidariak, senior B mailako gidariak ditugula. Animo guztiei ikusten dugu ja lasterketa buruan, ja distantzia txiki batzuk ateratzen ari dela gidariak. Hor daukatzute gidaria zailtasunik handienak eman ikusten ikusten dugu tropezu indutela, jauzi direla gidariak. Bien bitartean veterano mailako gidariak ere badaudela irtera lerroan prest. Hor dugu zuzendariak ere 5 minututako, 2 minutu